Bai, Asier Sarek iragarpen garrantzitsua egin baitu asteburuan, jakinarazi du 2027koa, espero dutela edo izan daitekeela antolatzen duten urte hasierako azken martxa handia. Urtarrilaren 9an Bilbon egingo duten mobilizazio hortaz, berezia izango da. Datorren urtea trantsizio aldia izango dela esan dute agerraldi jendetsuan. Urteetan milaka herritar biltzen dituen manifestazio iraunkorrei amaiera ematea. Eta beraz, azkena izatea nahi dugu. Guztion artean lortu behar dugu urtarrilaren 9ko deialdi hau euskal gizartearen gehiengoaren adierazpena izatea. Denoi min egiten digun eta amaitu behar dugun egoera bati amaiera emateko. Xetasun gehiago jakiteko gurekin dugu sareko Beñaturi Etxebarria, egunon. Egunon. Aipatzen zenuten horixe dela asmoa, 2027koa izatea zuen azken martxa handia, urte hasierako azken martxa handian. Baduzue marra gorriren bat asmo hori aldatzeko, edo aldrebes, zein helburu bete beharko litzateke asmo horrekin aurrera jarraitzeko? Bai, badaukagu helburu argi bat eta larun batean arrasaten 11 Monterron parkean egin genuen agerraldian, hala adierazi nahi izan genuen 700 pertsonatik gora elkartu ginen agerraldian. Hain zuzen helburu argi bat eta da orain arte dispertsioaren urrunketaren fasearen amaiera eman zenetik ireki genuen fase berri honen helburua. Eta da ahalik eta lasterren lege arruntak adierazten duen moduan, hain zuzen espetxean dauden edo erregimen itxian dauden preso horiek betetzen dituztelako baldintzak, ahalik eta lasterren kalea zapaltzen jartzea egunerokotasunean, orain azken asteetan hain ezagun egin diren 1.2 hirugarren graduen bitartez. Hain zuzen, identifikatzen dugula herri honek baduela behar bat konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren zentzuan urratsak ematen jarraitzekoa, eta ezin aurreratu gaitezkela elkarbizitza agertoki horietara hain zuzen urteetan horren beste sufrimendu eragin zuen gatazkak utzitako ondorioei konponbidea eman gabe. Jarduteko modua definitzeko garaia iritsi dela iragarri duzue, trantsizio garai batean sartuko dela sare. Zein izango da datozen hilabetetarako bide horria? Bai, saretik edo sareren sorreratik saiatu gara beti ere momentuari egokitzen eta momentuko faseari egokitzen aurrez egin genuen edo aurrez egin dugun moduan, beste adibide bat da, dispertsio edo urrunketa fasearen berregokitzapena. Eta uste dugu, datozen hilabeteak erabakigarriak izan daitezkela, egungo faseari behin betiko konponbide bat emateko, eta tokatuko zoigula datozen hilabetetan balizko fase berri batera egokitu, gure lan esparru ere birmoldatu, eta noski helburu izaten jarraitzen duen, alegia euskal preso, ieslari eta deportaturik gabeko Euskal Herri bat, edo oraindik aitortu edo errekonozitu gabe dauden biktima horiek errekonozimendu bat, aitortza bat jasoko duten Euskal Herri baten aldean lanean jartzea. Etapa bati bukara eman eta beste aldarrikapen modu bati atea zabalduko diozue, baina hori nola islatuko da baduzue ideia zehatzen bat? Uste dugu momentuak eskatzen duela edo datozen hilabetek eskatuko dutela nolabait egutegi zehatz bat baino orain arte akaso horrela funtzionatu dugu, iraunkorki antolatu ditugu mobilizazioak. Uste dugu iraunkorki baino tokatuko zaigula eta egin behar dugula momentuan momentu, kasua kasu eta konkrezioek eskatuko duten hori. Beraz, lan esparruaren birmoldatzeaz ari garenean, horretaz ari gara, hain zuzen, aipatu dudan moduan, kasuan kasu eta momentuan momentu aztertuz eta eginaz, hain zuzen, eraginkorrena izan daiteken hori. Aukeren artean bai badagoela, sare bera desegitea? Bai, noski, sare etzen, eta larun batean hala esan genuen, sare etzen betikotzeko jaio, hain zuzen, sareren sorrera bultzatu zuten arrazoi horien konponbidea izan da momentu oro helburua, eta arrazoi horien konponbidea geroz eta gertuago dagoen honetan, noski, ez dugu arroztzat jo behar edo ez dugu ezinezkotzat jo behar, epe ertain batetan sareek bere jarduna amaitutzat ematea, baina larun batean ere hala esan genuen eta orain egun hauetan egingo ditugun zenbait elkarrizketetan ere behin eta berriz errepikatu nahi dugu, sare ez dela desagertuko edo sarek ez duela bere lana amaitutzat emango lehen esan dugun moduan,
ondorio guztien konponbide eskuratu arte, alegia euskal preso, ieslari eta deportaturik gabeko Euskal Herri bat, eta violentzia ezberdinen biktima guztiak errekonozimendua jasotzen duten arte. Asteburuko agerraldi horretan ezagutzera eman zenuten, oraindik ere 40 pertsona daudela gradu progresiorik gabe, edo 1.2 artikulu aplikatu gabe, zein aurre ikuspen dituzte beraientzat? Aurre ikuspenak ere badira, nahi bada azken hilabeteetan ikusitako horiek mantentzea edo ahal bada eta gure esfortzuak zentzu horretan izango dira, nolabait pausu horietan sakontzea eta nolabait ardura eta borondate gehiagorekin ematea pausu horiek, hain zuzen espetxean dauden preso horiek edo 40 horiek, erregimen itxien jarraitzen duten preso horiek, betetzen dituztelako baldintzak edo orain urteak bete zituztelako baldintzak, ez 1.2 neurriarekin kalea zapaltzen hasteko, baizik eta inkluso 3. gradu batetara pasatzeko. Salatu ditugu urteetan zehar, salbuespen lege eta politikak nabarmendu nahi dugu oraindik ere indarrean jarraitzen duela, naiz eta aurrera urratsak ikusi ditugun, eta sareren eginkizuna edo lana uste dugu badela datozen hilabetetan ere, 2027 urtarrilaren 9 bitartean, esfortzu horietan mantentzea eta aipatu ditudan salbuespen lege eta politika horien deuseztatzean sakontzea, nolabait preso ieslari eta deportatuen auziari ekarpen bat eginez. Duela 12 urte jarri zenuten abian sare, pentsatzen zenuten 12 urteren ondoren puntu honetan egongo zinetela, uste baino mantsoago edo azkarrago joan ote da? Uste baino mantsoago joan da noski, ez? Auzi hau iazko manifestazioan aurkeztu genuen moduan edo esan genuen moduan ezin da gehiago luzatu, esan genuen dagoeneko gehiegi luzatu delako, ez? Eta 2027 urtarrilaren 9 ere logika horretan bagoaz. Esan dugu, aipatu dugu, helmuga are gehiago denak etxera dela, baina helmuga horretara iritsi behar dugula dagoeneko berandu goazelako. Dagoeneko gehiegi luzatu den auzi bat delako, urte luzez sufrimendu gehiegi eragin duen auzi bat delako, eta badelako momentua edo badelako garaia nolabait auzi guzti horri konponbide integral bat eman eta Euskal Herria, Euskal Gizartea beste termino batzuetan etorkizunari eta elkarbizitzari begira jartzeko. Aukeretako bat hortaz da Bilboko manifestazioa 2027koa azkena izatea. Zein irudi gustatuko litzaizueke izatea Bilbon 2027ko urtarrilaren 9 horretan? Larun batean Naikarik eta Josebak aipatu zuten moduan, nahi dugu nolabait gizartearen gehiengoaren aldarrikapen edo kulmen bat izatea, ez? Nolabait nahi eta behar batzuk adieraztea, hain zuzen guk larun batean adierazi genuen moduan, esan genuen azkena izan daitekela baino, azkena izan beharko lukeela, eta logika horretan edo lan horretan jarriko gara gu ere, baina uste dugu ardura ez dela bakarrik eragile konkretu batzuena edo gizatalde konkretu batena, ardura badela instituzioena eta ardura badela gizartearena osotasunean, alegia ardura kolektiboa dela, eta Euskal Herriak baduela ardura kolektibo horretatik zeregina, baduela ekarpena egiteko modurik eta noski lehen aipatu dudan moduan helmuga bat ezarri diogu edo ezarri nahi diogu auzi honi eta badau 2027ko urtarrilaren 9an Bilbon egingo dugun manifestazioa. Sareko kide Beñaturio Etxebarria, eskerrik asko gurekin izategatik. Eskerrik asko.